Eizu, irailaren 22tik 24ra, labur metraien ralia egingo dugu laudion. Hiru minutuko iraupena izan behar du gehienez, eta hizkuntzaren bat erabiltzekotan euskara izan behar da. Labur metraiak bidal daitezke 24ra arte, eguerdiko 12etan. Irailak 22an, arratsaldeko 6etan, irekiko da parte hartzeko izen ematea telefono honetan. Irailak 24an, eguerdiko 12etan, labur metraien proiektzioa egingo dugu. Saridunen bozkaketa eta sari banaketa egongo da 100 eurotan baloratutako bi sarirekin. Galduko duzu? Animatu parte hartzera!